Arantxaren egiten pentsatzen ze leku ederra den gure platoa. Bai, bizitzeko be, bai. Pasako nituzke orduak hemen. Bai. Eta sentitzen naiz eroso eta badirudi denbora ere ez dela pasatzen eta hementxe eta beste saio bat egingo nituzke 5 jarraian. Datozela gure lehiakideak mesedez! Pasa galura! Elisa Hernan, Jon eta Nikole, Jaio eta Olaia! Gabon, gabon! Konpartiko dana. Zuek ere? Etxe batelaxe. Bai da. Eroso, egia da. Laugarren saioa duzuela. Veteranoen leku hartuta. Eta euroak dira... 0 dira euroak, Pena bat. Badira, baina dira 0. Bai. Ondo lego gehor kopurutxo bat edo, sartzea, Bikote? Saiatuko gara. Egin dugu analisirik, Elisabete? Bueno. Eserizarete, parez pare, eta pentsatu, zergatik, 4 saiotan? Ja, ez du lortu. Pentsatu. Baina ez dugu revelatuko sekretua. Ez, kao. Gaur datozelako taktika berriarekin. Baina lanari egin da datoz Erlantz. Bai. Joko estrategia aldatu. Oso estrategia hona da, esaterako, sokatira irabaztea. Bai, ondo gongo nintzate, bai. Gaurkoan, aukerak haun lehenengo iristeko eta geho, saiatzeko irabazten. Baikor, Erlantz. Oso ondo. Espiritua, behondo izuela, sorte hon, animo. I esker. 3. saioa 650 euro, bat diru hemen eskuratzen duelako. Jon eta Nikole, zer moduz? Ondo. Bueno, medikuntzako gure klasekideak, bai. Bigarren urtie, Jone eta Nikole medikuntzan, entzun, Nikole, basabiltz elkarte baten. Daragli zelan da? Bai, Daragli elkartia da. Eta zer egiten duzuen? Iteitu, ekintza batzuk, igual janari bilketa, testiloko gauzak, Saharako kampamentuta eramateko. Eta laguntza moduan. Badau aukerarik? Laguntzeko? Dinot, jendearekin? Janari bilketetan da parte hartu gehiena. Eta aldan einean, xoxe lagundu eta jazta. Noiztik zabiltz? DBH baten olako zoze ustet, astegala gaztiak ekintza egiten, pixkat eskolatikan bezala, irakaslea esan da buru, eta hortikan poliki ekintzak ta egiten hasi. Da behin ezagututa kontu bai. Eta ondo, guztua egia esan. Eta orain, Jon, ez duk zer egiten duzu sekulako presioa batean. Ni ere zaiatzen nahi, nire zegi pizka bat, mundu hobe baten alde, eta... Bueno, medikuntza... Zuek bokazioa izan duzu, biok? Mediku izan nahi dut, oso argi beti danik. Baina izan behar da, ez da? Medikuntza. Jonek izan nahi zuen beste zerbait uste dute, Nik? Irakurrenik, liburu dendaren batean edo? Ez. Oida, mediku izango ez banitz, izango nintzekela guztua liburu dendari. Baina lehenengo aukera berez, abeslari. Gero ja mediku. Abeslari? Oso ondo. Hori... Nire, emizka bat hemen nahi baduzu, Ez, lasai, txikitako zera zen. Bai, eta zein ziren zure referenteak edo? Neriak, Rihanna, Shakira... Baina oso ondo, esan duguna, familia medikuntza, ginekologia maitezule eta pediatria bebai. Besteak beste oftalmologia gustatzen zaio, Nikoleri. Ikusi makusi? Ez baina, hori ez, inbeste. balio dit batek eta bestiek. Ginekologu behar dut, oftalmologu bebai. Hau zuek ongietorri, Psikiatrian sartutakoan abizatu. Vamos nahi zinori. Laia, ongietorri. Kaixo. Zuek ere etxean bezala xemen platoan, Ongietorri. Nondi gatoz? Ongietorri eta Gabon. Gabon, Euskal Herria. Osongi. Oiartzarrak zarete, ados. Beti daniko lagunak? Bai, txikitatik, gure gurasoa laguna ziren, eta gure, bai. Herentzia, ez? Herentzia modura pasatzen Sin presiones. Bueno, baina gero laguntasun horiek sakaban aditezke, ados. Orain igual gurasoak dira aserre dauguna beraien artean. Kuadrillak irmo dira, oso ondo. Raida, zertan gabiltza gainontzean? Ni bain lanean, eta torno urtean ikasketak berriz Torrela lanean pixka batek konkretuki zertan edo? Bai, hortz protesiko laborategi batean idazkari bezala. Idazkari izalana da? Bai. Ados, alegia zu gortzak? Ez, lasai. Nik ikusi, usaitu eta pasa. Besteik gabe. Eta fakturak? Eta fakturak, hombre, importante. Fakturak, ez da genero merkeena hori ere, Olaia zu? Ni lehen hezkuntza ikasten nahi naz, magisteritza. Azkeneko urtea daka, eta aurrengo urtean, pues, ikusiko. Hortxe, puntuen eta zerrenden ozean horaz. Bai. Bueno, Erropaganda baten, zauzlanian eta talde baten be, bai, Bilurrienean. Bai, oi hartzungo gazte talde bat, eta esiali ekintza ezberdinak antolatzen dugu urte osoan zehar. Oi hartzungo gazteantzat, eta bueno, animatzen den guztiantzat. Oi hartzungo gazteak zer dira, pizka bat bilurriak edo? Bastante bilurriak. Bai. Oi hartzungo gazte bilurriak. Ze ondo, ze lehiakide honak ditu, hau paneskak, ongietorri guztioi, eta ondo entzun, Miluzako sakua
5.500 euro dituguta! Eta Erne, publikoak orezko eserleku bana ere irabazi duta. Estibiko gure lagunak! Etxean bezala! Apazuek! Laida Olaia, zeuek hasi erabakitzen zer egingo duzuen zeuek lehenengo proba moduan? Potokumeak. Potokumeak. Bai. Ondo, Elisabet eta Erlantzentzat? Tribuaren berba. Tribuaren berbak. Jon eta Nikole ikusimak. Hasi. Oftalmologia berriz ere. Ederto? Ba, Elisabet eta Erlantz, zeuekin hasiko gara eta tribuaren berbak, berba batzuk astintzen hasiko gara. Eta berbak hauek, jaio berrien inguruko berba eder batzuk bitu ditugu. Elisabete, denpora. Biberoia iparraldean. Zupakia. Biberoia iparraldean. Edoskitzea. Biberoia iparraldean. Oakoa. Biberoia iparraldean. Maiola. Biberoia iparraldean. Tituna. Plazenta. Bai? Agalaktia. Biberoia iparraldean. Tituna. Plazenta. Emagina. Biberoia iparraldean. Tituna. Plazenta. Oakoa. Biberoia iparraldean. Tituna. Plazenta. Karena. Txupetea. Zupakia. Fardela, pixoiala, Nafarroan. Maiola. Zehaska, iparraldean. Oakoa. Jaio berria esnez elikatzea. Edoskitzea. Edoskitzea, hor lazen zaio. Lanik handienak egin alere. Sondo, bostekin, 50 puntu, bikain. Osondo. Jone irakurtzaletasuna dako zulez, eta Karena ikusi dutelez. Karena irakurtzi ezautzazu? Bai, Alain Agirrena, zoragarria. Orain egin dezakegu nahi baduzue, txekeo modura ere. Proba egin, begi bana estalita. Ados? Biak ez, Bila berditu. Zabaldu ondo mesez, ikusi makusin. Hau etxe baitira, jolaserako zuen elementuak. Altxorra, txalupa, sirena, mapa, loroa, itxasontzia, aingura eta bandera. Guazen demora. Mapa. Bost. Ondo, Jone. Bueno, sirena. Nikole? 3. Itxasontzia. 2. Altxorra. Bat. Txalupa. 2. Bandera. 8. Aingura. 7. Zondo, loroa. Bost. Mapa. 4. Sirena. 3. Eta begi batekin. Begirik gabe, itxasontzia. Dana, Sekula, ken oso puntu ona, pasuek. Begi bakarrarekin hasia. Ondo. Respect, bai. Laida Olaia lanean hasiko gara, bai? Bertsu osatzeko gogoz. Bai, ondo. Txirritatxo aurkeztu behar dizuegu, zeuei bebai. Txirritatxok egiten du gure lehiakideen analizia bebai, Aurrekun kotxien euraurrien. Eta? Txirritatxo. Zermoko gidaria da? Bueno, ez dakit itziarren geratu zan. Goze edo, ez dakit, Zalea da bai. Laida Olaia hauek zuen berbak, erabili beharrekoak, bakoitzak bereak, 5 aukeran 4 erabilgarriak. Plater kombinatuen Zerrenda. adi begira, Nagola. 5 zenbakia deitu, Liteke. maite dut, Kolesterola. arrautzak eta Irugiarra. aragi pikante, Bola. No? 3 kroketa patatak, Eta... txorizoa. Ala nola. Nahiko meritu kantu honekin, baina ondo. Chorizoa. Dariola. Baina bagarri izango da. Ondo! Oso ondo! Zazpio jarrita, 70 puntu.
Txorizoa, Adanola baino, Dariola nahiago, Daxo, guazemaken ere esaten zuten eta. Elisabeth Erlantz, izerdia Dariola bukatuko duzu, edo Darizuela. Bai, mintziak eta gero? Bai. Putaz tintzeko prest? Bai. Bai. Bai, a ver, bai. Erantzun motza zuek, Ondo, ustean zait. Baina ondo? Zuzenak. Zuzenak, hori da, kalterik egin gabe. Hartu lekua, mesedez? Zuzen, Jon eta Nikole bestaldean. Lehenbiziko 3 kontzeptuak badatoz eta... Denbora. Txikia. Txikia, umia. Nomoa, bizikletan, trizikloa. Trizikloa, hori. Eta umea trizikloa. Aurra, oso ondo bai. Bigarrena. Dirua, txampona karteran sartu. Diru zorroa, kartera, oso ondo. Vale. Elkarlanean hau. Antxaloa, publikoa antxaloa. Ikusleak txaloa platuan daude nahi. Platuan? Denbora dago, Publikoa. Milusen. Miluseko publikoa. Txalo iten lehiakidei. Txalo! Miluseko publikoa txaloka. Guztu, inintzioetan platoko elementuak eta pertsonak eta erabiltzarena lankideok oso ondo hori da bidea, Bai. Ondo, zuzendariak diona, badakizue, 60 puntu dara kasmatu daukazue. Hori bidea, Beti bizakitu honik hemen saio honetan nire iritzia ezinbesteko dela, noski. Jon eta Nikole, gehiago da esan nuen, publikoari merienda bikoitza emateko mendik aurrera. Gaur bai. Afaria. Jon eta Nikole hartu lekua, mesedez. Laida eta Olaia bestaldean, beste 3 bat, Demora. Apa, Jone. Baratza. Txau. Lurra. Baldosa. Karratua. Maindiria toalla. Ondartzan. Ez. Ea, Jone, zer egiten da bertan? Atia, alfombrilla. Vale. Etxeko alfombrilla. Eta bertan zer egiten da? Felpudua. Ez, bigarrena, Jone, bigarrena. Sua. Burbuja. Jan, irakin. Irakin, makarroiakin. Egosi. Pentsatu pixka bat. Eguzkia. Berua. Berua. Bai, zer da? Esken azulertzen. Zer dari? Jan, beruan jan, zer? Aragia, ez dakit. Txistorra. Hirugarrena barkatu. Txistorra txorizo. Ez. Arraia. Bai. Biarrai. Dori eta Nemo. Bai, oso ondo. Lehenbiziko azkar. Bai, zer egiten da bertan? Ez, zer egiten da? Zapata garbitu. Alfombrilla, felpuduan. Dantzatu. Hartu lekue! Alfombra gorria. Usain zait, zinemaldira... Jone zinemaldira iritsi da lehenbiziko gauza. Oinetako garbitu. Zapata garbitu. Jone eskara konturetu. Ez. Baina niz ez. Baina horretan Eta gorria, eta nire gorria. Ondo. Zapata garbitxuteko, babat, 20 puntu. Ondo. Barbakoa bestien. Bai, parrilla bat, Ah, hirugarren erronda falta da, nio porretan, ja. Xokeatuta era bat, laia. Hartu legua, mesedez. Elisabeth eta Erlantz, bestaldean. Begiratu ondo kontzeptu egin, noski. Ados? Ea ba, denbora. Tea hartu. Kafea. Azukrea, tea, infusioa, hotza dagoenean zopa. Salda, hotza, Infusioa. Ez. hotza dakazunean tea, kafea, Ze hartzen da infusioa, esnea, gaietekin Manzanilla. txokolatea. Bigarrena. Txokolati bai. Olatuak. Olatuak. Ondartzan, olatuetan, surf egin, olatuak ikusi telebistan. Zer da hori? Olatuak, olatu piztina. Ez? Odeiak. Odeiak, Aize bola. haizeak mugitzen ditula odeiak. Hirugarrena. Iskor? Zuek biok, kantatzen, karaoke bat, telebistan bi pertsona... Ez? Telebistan. TikToken dantzatzen. Bi pertsona TikToken dantzatzen. Bai, oso ondo. Lehenengue, Ari? Hotzez, Zer zan? Elisabeth esan zu? Txokolatea. Bai. Vale, venga, hartu lekue. Txokolatea lehen denporaz kanpo. Tartu zaigu orain bai.
TikToken ibiltzen zaria? Bai, ez? Kursizu ez ez. TikToken ez, baina antzerkian, olaia? Antzerkian bai. Bai. Bi antzerki intut, bi udara desberdinetan. Bai, zera? Bai. Ta guztua. Oi hartzunen intut. Ikusi da? Orain platoa daukazu, zure zerbitzura. Egin nahi duzu beste zerbait? Kamaleoi bat, nola da? Bi kamaleoi? Ba, oso, no, bi. Berrogeina. Bi, asmatuta, bale. Nahi zoin kamaleoia? Vale. Elisabet Erlantz, eroglifiko batzuk. Bai, lasaitzeko, Erlantz jazile barreka, bai. Kamaleoiarekin ja, ondo. Non ibiltzen da bereziki? Estepan, Taigan? Basamortutatik, ez, tropikaletik. Tundran pixka bat ere, bai? Ez, Ez, seguru, Ez oso urruti, ez. Bai, estepatik ere urruti. Klima berotan. Klima beroetan, ados. Ondo, inorrez zuzendu geografia. Ondo. Nik aldiro esan nahi dut Erlantzi, estepa, Taiga eta tundra, hori aipatu nahi dut. Ba, eroglifikoen txanda bikote lehenengoa denbora. Bere bizikoa da etxeko? Zu eta... Zuez? Bizu eta... Zuez, bestera batera. Bibero, Bia bestera batera? Segi, gero bestela. Sugarra. Ez dutasuna. Bero, Erlantz, segi? Berotasuna, ez dutasuna. Eba, Garra. Batzutan sua, batzutan erre, eta batzutan garra. Garbi, kasu honetan, garbi, eta asuna. Garbitasuna. Bai. Igual, enuntziatuak ere, igual zuen etxean ez da ingarrantzitsua. Garbitasuna. Ez, bueno, plano batean gaztea. Zure etxeak zematen du, estepa edo Taiga. Pixua gehiago. Bigarren eroglifikoa zuek, denpora. Beltzez jantzita ikusi nuen. Gaixo... Bai, bestera batera. Gaixoa... Bestera batera. Sukarra, Ez. Nola dago. Gaixo... Gaixo ez bestera batera. Ostua. Sinonimoa. Beltzez jantzita ikusi nuen erio. Eri dago. Hori. Eri dagoen o bat, erio. O bat, eta beste o bat. Ez bai dago punturik. Jone Nikole, zer, bestienak zer? Hobeto iten saioko. Diplomazia. Alfombra gorririk ez jarri. Alfombra horri barik eroglifikoek, baina asmatu dituzue bestienak edo zer? Ez. Ea iristen garen eroglifikoen alfombra gorrira, ados? Ai, a ber, ba. Lehenengoa, denpora. Zeruan ikusten da? Teak. Marte. Marte, oso ondo. Marte. Oso ondo. Zenbatzen hasi eta Marte daude. Marte, akenduta, akenduta. Marte, oso ondo. Alfombra gorrira bidean, Bigarrena, denpora. Topatu dezakezu. Zein da hori? Zein da hori? Nor da? Peio. Ez da peio. Segi, gehiago. Peio. Okin. Topatu dezakezu. On, bai? Edoion. Odeian. Odon elortza, urte askotan Donostiako alkate izan dakoa, odon on dago. Odon on, hori gaitxik aldatzen du hasierakoa, edon on. Oso ondo. Bai, alfombra gorrira bidean. Erdi bidean. Bueno, puntu erdiak. 50 puntu, ondo? Vale. Laia eta laia. TikTok batzuk. TikTok batzukin, eroglifikoak asmatu. Bai, ez da? Ez dakitze izango denok kerrago, TikToka edo hau. Bai, txiku. Desiatzen, egia zen. Lehenengoa, denpora. Mitologiaren parte dira. Lehen orai. Zein di horiek. Ze ikusten da? Ondo? Ze ikusten da? A ber, leheno emakume. Zuz ezagutzen, hauek? Ez que ni idea. Baina zer dira? Dragak, bezala, ez? Vale? Lehen Mitologiaren dragoiak. Bai. Osongi. Mitologiaren parte dira dragoiak. Bueno, drag queenak izan dako pertsona ikuste ditugu, eta lehen dragak, orain ez, drag oiak.
Sofina hau, Ondo? Azken segundoan. Bai. TikTokerako polita geratu da. Xarma man bertzen, pixkat. Oze. Emozioa, propio izan da, Ez. Laia, bigarrena, denpora. Bikotea ikusi nuen. Musuan, Musu ematen. ematen. Oso ondo. Behiak eta zu ematen. Ederto, musu ematen. Bitik bi. 100 puntu hoi hartzunera. Vale. Hasi gara platoari zu ematen. Bai, mesedez. Hau pasuen! Hola! Eta aurrera munduko publiko onena, estiliko lagunak onena zarete. Aurrera Elisabete eta Erlantzen eskua ere. Hori da. Bai. Ea ba. Zenbat buru dituzu, hori nik adina jakitea da, no? Hauetako ze kiroletan nabarmendu da Jose Maria Olazabal, txirrindularitzan, futbolean, golfean, automobilismoan. Txirrindularitza. Automobilismoa. Golfa. Txema? Txema Olazabal, golflaria, oso ondo. Bade batzuk eta ze bokal? A. Aurrera ba. Zeitz estali dugu Euskal Gaizkileak serietik. Ze nezesidade zegoen aurrak modu horretan ikaratzeko. Ez baduzu lo egiten. Etorri eta eraman egingo zaitu. Sakamantekaz, Akerbeltz, Basajaun, Tartalo. Akerbeltz. Aurtxoak, kontuz. Nor dator? Sakamantekaz. Ez baduzu lo egiten. Sakamantekaz etorri eta eraman egingo zaitu. Zaten zuten hau? Sakamantekaz eta Erne horrekin. Ze bokal? Kontuz honegaz, benetan, Bai. Aurrera ingo dugu? Bai. Nola du izena Pipi Kaltzaluzeren, Zaldiak, Nelson Jauna, Osaba Txiki, Anika edo Tomi. Osaba Txiki. Osondo. Nelson Tximu izango da. Bai. Anika eta Tomi Umietiz. Ondo? Bokala? Bai. Zenbat buru dituzu, hori nik adina jakitea da, Elisabete eta Erlantz. Komodina lortzeko aukera oraintxe? Aurrera ingo dugu? Bai. Ba, entzun! Oso ona, Kaset baten eukitzen musik hau, Nola du izena entzun dugun taldeak? UB40, U2, B52 edo OBK? U2. Bono, hemen? UB40. That's right. Oso ondo. Te eta... Txoin, Bokala? Zenbat buru dituzu, hori nik adina jakitea da. Jone Nikole aukera zuena oraintxe. Bai? Ez, ba azken errondara. Erne? Adi errebotikitara. Ze egunetan ospatzen da burusoilen nazioarteko eguna. Irailak 7, urriak 7, azaroak 7, abenduak 7. Opa, Joseina, txalo bero bat Joseinari. Honena da. Urriak 7. Urriak 7. No. Ka eta bokala? Izaten da hartzainaren Bokala? sekretua duen. Bokala? Bokala? Eta? Izaten da. Bai, bikote? Bai, izaten da hartzainaren sekretua duen ardi kopurua. Zenbat buru. Ardiak, burutan... Bai! Ondo! Bai, oso ondo! Elisabete eta Erlantz
Antzek eutxi diote bere komodinari, besterren beste, Jone Nikole komeni. Bigarren eskuak dio, berak bakarrik aparkatzen du. Nola du izena argazkiko dinosauroak? Diplodocus, Triceratops, Velociraptor, Tyrannosaurus Rex. Diplodocus. Osondo. Erre batzuk, bokala. A. Osondo. Entzun adimentsu dator. Da ez galdetu, inoezer galdu genuen nega egin genuenean. Mesedez, disko hau behar dut. Zein talderen bertsioa sortu digu adimentsuk? Bulego Kenzazpi eta ez dupla? Kenzazpi. Tez galdetu jo Adimentsu, oso ondo. Charleston estiloan. Inaute lorrieta, oso ondo, bokala? Eta, urrengo ronda. Bagalderak dio. Ze aktoreri egin diogu Zuma Itziarratienza, Miren Ibarguren, Barbaragoenaga, Itziarrituño. Miren Ibarguren. Hau txikiarekin esan da, Oso ondo. asmatu. Alfombra gorrian, bidea. Bokala? Txari bira ba. Berak bakarrik aparkatzen du? Saiatu edo beste galdera bat? Beste bat. Beste ronda bat? Sir Elton John entzungu. Nola dizan Elton Johnen kantonek? Coco Heart, Cold Heart, Heart of Glass, Cold Cocos. Coco Heart. Ikote? Cold Heart. Esaten du Cold Heart. Oso ondo. Eta bokala? I. Laidolaia askatzeko aukera dukazu, Saiatuko zarete edo ez? A ber, Bikote? Berak bakarrik aparkatzen du? Bai edo ez? Bazken erronda, Jon eta Nikolerentzat. Hauetako zein herrialde ez dago Afrikan? Guyana, Burkina Faso, Mauritania, Txad. Guyana. Opa, Jone. Ondo. Eta bokala? Azkena falta? Eta? Saiatu beharko ginateke? Komo ina jokoan? Segundo bate. Berak bakarrik aparkatzen du? Tik-tak. Auto berrien madarikazioa gauza gehiegi izatea. Kolpean bota du bero, Xiu. Ondo! Komo ina bikote! Ondo ari gira bizilagunak. Ondo egi, ondo egi. Zuek ere hortan aritu? Bai. Hau xein duaren eskua. Dagoeneko ondartzan pentsatzen. Greziar mitologiaren arabera, zeren jainkosa zen lete. Tristura, anzura, kantua, lizunkeria, lurdez. Anzura. Oso, ondo! Zerki gote. Imitatu nahi dut lete beti eta ez dago daukerarik. Bai. A. Aurrera, eta entzun? Ze hitz ezutatu dugu? Aukera nahi duzu, esan duzu eta? Diko korona. Ederto. Beste bokal bat? Horrenik ere? Gehiago behar, ez da? Bai. Hirugarren errondara. Nor da aspaldiko argazki honetako abeslaria? Benito Lertxundi, Gorka Kenner, Imanol Lartzabal edo Mikel Laboa. Nor da? Nipa Benito Lertxundi. Gorka, nor. Kenner. Kenner.
Berrotea? Mikel Laboa. Osondo. Tankera bai. Bera da. Berdina, bera da. Bokala? I. Dagoeneko hondartzan pentsatzen. Bikote, probatu nahi? Ez? Aurrera ba. Laida olaia. Entzun? Entzuten ez den asperena, gogoan isilda bilena, ahaztean gelditzen dena. Nola dizena Anjet Dualderen kantu honek? Maitasun arraroak, maitasun aroak, maitasun eraztunak, edo maitetxu? Maitasun aroak. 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 Bai? Txiklin. Txiklin izan da hori? Bai. Asmautagoen txiklin. R eta bokala? O. Dagoeneko hondartzan pentsatzen. Bai? Hortxe, askatzeko aukera, bikote? Bai edo ez? Bai. Azaroan eta gogoz dagoenari negua bukaezina egingo zaio. Ez da eta. Ez da eta. Ez da txikilinik egon hor. Azken erronda. Ai, ama. Nola du izena Mafalda marrazki bizidunetako argazkiko pertsonaiak? Rubius, Arturito, Felipe edo Suneo. Izena? Arturito. Not? Felipe. Felipe? Oso ondo. Eta ze aukera? Azaroan udago... Bokala. Azaroan udagogoz dagoenari negua bukaezin egingo zaio. Hori bai. Bigarren komodina. Markagailuak adiranok, 250 eta 2 komodin Donostian, Atarraia Zumaia 280 eta komodina, Oiartzun 250 puntu. Elisabet Erlantz, ondo, sarearekin behintzet. Zein da zuzena? Ez dago ezer erabakita adidanok. Lehenengo errondan, galdetuko duguna da, 2015 baino lehenago gertatu ziren. 2015 baino lehenago. Belako sortu, Burj Khalifa inauguratu, Loreak filma estrenatu, lehen iPhonea sortu, Bitcoina sortu, Brexitaren erreferenduma, Aria albuma kaleratu, Martin telesaila bukatu, TikTok merkaturatu, Estonian euroa ezarri, Izaroren lehen albuna. Lehen iPhonea sortu. 2007an sortu baitzen. Aria albuna kaleratu. Jon eta Nikole, Aria albuna kaleratu. Itxarraken albuma 2011an. Laida Olaia. Izaron lehen albuma. Ai, ama. Izenekoa 2016koa da. Berrondetik kanpo, Laida Olaia, Elisabet Erlantz. Martin telesaila bukatu. 2009an. Jon Nikole. Estonian euro ezarri. 2011an hau. Burj Khalifa inauguratu. 2010an. Jon Nikole. Bitcoina sortu. 2009an hau. Elisabet Erlantz. Komodina. Komodina. Belako sortu 2011an. Azken erantzun zuzena geratu da. Komodina. Ez da izan agian. Jokaldi Nikolena. Egokiena. Osano! Lorea 2008koa, 150 puntu. Jon Nikole ondo erabilita eta Elisabet erantzuten hasi bigarren errondan, erresuma batukoak dira. Irudikatu erresuma batua zer dan, Cillian Murphy, Kate Winslet, Emma Thompson, U2 taldea Elton John, Ariana Grande, The Beatles, Peaky Blinders telesaila, Amy Winehouse, The Crown telesaila, David Beckham. Emma Thompson. Londresen jaioa. Cillian Murphy. Irlandarra da. Irlandarra da, korkeko da. Erresuma batutik kanpo geratzen da Irlanda. Elisabet Erlantz. The Beatles. Beatles. Liverpoolen sortua.
Jone Nikole. David Beckham. Londresen hau ere? Elisabeth Erlantz. Peaky Blinders telesaia. Shell Bay, zendian oinarritu da bai. Inglesa, bai. Jone Nikole. Elton John. Sir. Pinner, herrian, jaioa. Elisabeth Erlantz. Amy Winehouse. Londresen, hau ere? Kantumen. Jone Nikole bizi. Bueno, hil bai. Udo Ostaldia. U2. Irlanda. Irlandarra, bai. Britania handi Ipar Irlandako osatzen du, baina Irlandak ez. Elisabeth Erlantz. The Crown. The Crown. Erantzun zuzen bakarra. Komodina. Komodina, erabiltzeko Repeti gunea. asmatzen duta. Eta Kate Winslet. Aktorea, 150 puntu. Elisabeth eta Erlantzen Laida eta Laia, zabek erantzuten hasi, aukerak oraindik talde guztientzat. 2024an, adi, 50 urte betetzen dituzten famatuak dira. Courtney Cox, Kate Moss, Amy Adams, Sandra Bullock, Victoria Beckham, Leonardo DiCaprio, Lenny Kravitz, Penelope Cruz, Christian Bale, Laura Pausini, Robbie Williams. 50 urten. Penelope Cruz. No? Courtney Cox. Iruro, gehi. Bete ditu. Kate Moss. Zondo? Laida Olaia. Sandra Bullock. Zarra hue. Iruro, gehi urte. Jone Nikole. Victoria Beckham. Zondo? Planto egiteko aukera edo egingo dugu jolas? Estamos Seguru erratzen. Vale. Esan. Amy Adams. Amy Adams. Aktore eta beslaria. Bai. Nor gehiago? Nor gehiago? Bota. Lenny Kravitz. Hori. Bota eta, bueno, iruro urte, adoz, baina... Seguru zineten, lasai. Marka gaiuak! Lareun, Elisabeth eta Erlantzek, Jon eta Nikole, 540, 350 Laidak eta Laiak. Dios, bigote! Ez gara bat ere finibili, azken honetan. Azkeneko probau ez da guria. Pena, ze... Ordura arte bai? Ordura arte esan da? Ze jokua eman duzuen. Aktore modura, Jarraitzen duguna egazute, Nola? Jarraitzen duguna egazute jokoa ematen. Soinu efektuak ere egiten bai, ze asmatutakoan da... Txiklin. Txiklin. Txiklin gutxi entzun da amaiera hortan. Bai. Lastima bikote, aurrerantzean topo non egiteko aukera izango dugu. Horrengo urtean hemen, lasai. Bai? Bai. Berriz ere Migiluzeko plazan. Hombre. Bejon da izuela bikote, Laida Olaia, eskerrik asko. Final erdietan, Elisabeth eta Erlantz. Borroka pixka bat egin behar izan da. Bai. Bai, berriro ere, baina, bueno. Estrategiaren parte zen, hau? Bai, asmatu duzu, beti egiten dugu ez, pixka galtzen, eta gero azkene gumentan inork espero ez dunean. Konfiantza mateko Eta gero iristena sokatira eta ikusiko dugu. Gaurkoan espego beto jutea. Bueno, Jon eta Nikole bezaldean. Berdina espero dugu, ondo Bai. jutea. Bai. Ba, ondo joan da dila, puntu gutxi horrekin, Elisabeth Erlantz, zuek erantzuten lehenak ados. Hartu lekua, sokatirara guaz. Denbora. Zenbat aldiz irabazi du Suediak Eurovision? 4. 7 aldiz. Ze mendiren gailurrean dago Urkuluko dorrea? Paso. Urkulun, zein da salto egin ezin duen ugaztun bakarra? Elefantea. Osondo. Zenbat karta daude karta sorta frantsesean? 40. 52. Ze urtetan gaude islamiar egutegiaren arabera? 2024. 1946. Zein izen hartu zuen Persiak 1925ean? Irak. Iran! Nola deitzen da Arrizalako dolmen megalitikoa? Paso. Sorgin etxe. Zenbat marra gorri ditu atletiken armarriak? 5. 4. Ze magnituden neurtzen dute argi urteek? Argi urtea. Ez,
Distantzian eurtzen dute. Zein haizeri deitzen zaio ero haizea? Ego haizea, Osando? Nork euskaratu zuen Tennessee Williamsen Kristalezko Zoa liburua? Joseba Sarnandiak. Julen leku honak. Zenbat herrialde dira Commonwealthen parte? Berrogeita hamasei dira. Ze udalerritan dago Abadia jauregia? Abadian. Tolosan. Hendaian dago. Zein animalia mota da Jeronimo Stilton pertsonaia? Xagua. Xagua. Ze uarte dago Gaztelugatxe eta Matxitzako artean? Izaro. Akets. Akats, bai. Zein hemisferiotan dago Capricornio tropikoa? Hegoaldean. Hego hemisferioan, bai. Ze hilabete zen Errusian urriko iraultza gertatu zenean? Urria. Azaroa zen. Nola deitzen diote Gasteiztarrek Maria Sortzez Garbiaren katedralari? Virgen Blanca. Katedral berria deitzen diote. Zein hizki izazten da psikologia hitza? Pez. Zein da Ameriketako Estatu Batuetako hiriburua? Washington, DC. Bai. Ze ospakizuni ematen dio amaiera sardinaren ehorzketak? Inauterei. Osondo. Nola deitzen da emakumeen ahotsik altuena? Soprano. Osondo. Zein da argi intentsitatea neurtzeko unitatea? Batioak. Kandela da. Zein urtetan ospatuko da Tortxurroken azken edizioa? 2025. Bai! Ikusi da ere Elisabet Erlantz ibili zaretela entrenatzen sokatiran. Bai, ez da? Bai. Sokatira praktika eginda, asko zobeto. Bai. Urrenguen seguru, hau pasuet! Jon eta Nikole! Nola bai? Zeharkatu duzu gaur saioko alfombra gorria? Finaleraino. Bai. Lanako sondo egin da. Gure miluzeko izarrak. Bai. 3 saiotik, zenba final? 3. Hori ere oraindik da, 100. Segurako estatistikak. 650 euro pilatuta. Gaur akaso gehiago, Migiluzen jokoan 5.500 euro! Ez dut sekula egin, ez dakit oso telebizioa izango den, baina belaunika nadin estibiko publikoaren aurrean begon dizuela. Eta lankideok, bai, ez da telebizioa izan. Bueno, dena ezin da, begon dizuela. Etxeko gurekin bat egiteko unea dela gogorarazi, aplikazioaren bidez, eta sari asko, jokuen eta elkarranatzeko. Jon eta Nikole, esan dugu, zinezale, bazariela? Bueno, aldizka. Aldizka, pelikulatxo bat ikusi zinemaretuen eta? Ondo, guztatzen, bai. Olan azkena ikusi zuiena? Nik azkena. Nik La Virgen Roja. Oso ondo? Zemuz, Jonen eupea badokatuko gu ikusteko? Ondo. Liburu edako Almudena Grandes epe bai historiari buruz, eta zoragarria da, Nikole? Nik, nola da? Don't blink twice, olako zose. Ez da egit nola dan. Ba, olako zose. Erto? Ondo. Pentsa. Pelikula oso ezagunak datoz, bat abestien atzien finalien, eta jakin nahi duguna da, estreinatu ziren urtean, diru gehien bildu zuten filmak izan ote ziren. Denpara. Titanic. Frozen. Jurassic World. Top Gun Maverick. Barbie. Toy Story 3. Furious 7. Avatar. The Super Mario Bros. Movie. Iron Man 3. Lion King. Leo Erregea marrazki biziduna, klaro, 34koa. Egia estatu egingo dugu. Lau akats. Bost akats.
estrenatu ziren urtean, diru gehien bildu zuten filmak. Hiru akats une honetan. Azken 20 segundoak lanerako. Amar? Jon eta Nikole, urrezko galdera. Jakin nahi duguna da, bi film hauek iraupen bera dute denbora. Bi pelikula daude zerrendan, iraupen bera dutenak, bi ordu... Motzenetakoak izan duzian. Pasatxo, bi ordu eta 10 minutu. 10 segundo, sartu? Avatar. Avatar. Eta Titanic. Jon eta Nikole, zereginak beteta ze moduz? Ongi, mintxe. Pelikula batzuk ikusita seguru. Bai. Gustokoena? Nei Frozen. Adibidez. Oroitzapen honak. Ondo? Ba, estrenatu ziren urtean, diru gehien jaso zuten filmak ez direla esan dugu Iron Man 3, Super Mario Bros. Movie, Furious 7, eta Top Gun ere zerrenda horretan jarri dugu. Zuzena da? Alaxe da, denek ere postu honak lortuta, ikusaldiko puru horretan oski, baina ez urrezko dominarekin. Titanic, bai. Bai? Osondo. Bildu zituen, Erne, 2.257 milioi dolar. Hain zuzen gaur zakuan jokoan ditugunak. Nire dirutxua bildu zuen, 87an, bai, urte horretan zinen lehenengo jaran. Lion King. Ikusita, pelikula? Leo Hierregea? Jai horrez ginen. Gerora ez? Hau ikusi barra gazue, Bale, ikusiko. Simba eta nor diren? Bai, jakin bai. Bitu nik hori bez. Lion King bai, bai eskoremuan? Scar eta Timon eta Pumba eta... Bai. 300 euro oso ondo, eta esan dugu Frozen baietz, bihotzean, Nikoleren bihotzean Frozen, bai? Bai? Nola da, bestia? Let it go. Abeslaia bera. Jon eta abeslari izan zara. Let it go. Avatar. Zeman mozorro inauteritan. Nik hau ikusi nuen pelikula zinien eta puf. Ze gogorra. Berezia. Bai eskoremuan, zuzena da? Historian diru gehien sortu duen filma. Eta mozorro gehien sortu duena ere bai. Toy Story 2, bai eskoremuan, Jone eta Nikole, zuzena da? 2010an, bai. 950, Jurassic World. Bai eskoremuan. Bai? Txakatxak. Jurassic World estrenatu zen urtean, Star Warsen 7. ere estrenatu baitzen. Eta bestea Barbie zein zen zalantza teoria? Oppenheimer. Bai. Ba, Barbie izan zen, bai. Urrezko galderan, 1000 euro jokoan, Jon eta Nikole oso ondo 950 euro bilduta, eta 1000 euro irabazteko aukera galdetu dugu. Bi film daude, iraupen bera dutenak. Titanic eta Avatar. Aukeratu ditugu. Ikusita? Bat edo bestie? Bat, bai, Avatar nik ez. Titanic ez? Titanic bai. Zenba denpora egon zineten, Titanic ikusten? Asko. Asko? Eta Avatar beak esan du asko, así que... Igual luze izan hori. Orduan pelikule luzeak beharko ditugu. Titanic! Zuzena da?
Bortxe, Topman eta Itanman, 121 minutu, 2:10 minutu. Neskak, iru final jokatuta, 1.100 euro, 3 saiotan. Historikoa, segi horretan, hau batzuek. Erdo, eta zuek